Besterik gabe, ba, bueno, Peiok esan duen moduan eskerrak eman hemen egoteko aukera eman diguzuelako, eta ez nahi luzatuko gehiago sarreretan. Aipatzekoa, hemen, bueno, LAB sindikatuak badaukala bere ildo estrategikoa lanmunduaren euskalduntzea nola egin behar den zehazten duena, eta orduan apur bat galdera zen euskarak arlo sozioekonomikoan dituen erronkak, guk ikusten duguna da erronka dela arlo sozioekonomikoa bera euskalduntzea, orduan hori nola egin saiatuko gara azaltzen 10 minutu hauetan, ze tresna ditugun eta bueno, nola ikusten dugun guk egin beharko dela. Bueno, ez dakit hau pasatzen den. Bai, bueno, guk norabide estrategiko baten baitan kokatzen dugu lanmunduaren euskalduntzea, eta bai esan LABek prozesu independentistaren baitan kokatzen duela lanmunduaren euskalduntzea. Eraldaketa prozesu bat gisa ulertzen dugu, eta prozesu independentistatik aparte ezingo genuke ulertu lanmunduaren euskalduntze integrala. Alde batetik, nazio izareari lotuta ikusten dugu euskarari gabe Euskal Herririk ez lema horrenpean, eta beste alde batetik euskalduntzeo prozesu demokratiko moduan ulertzen dugunez eskubideak lortzeko praktika emantzipatzaileak sustatzean jarri beharko genuke gure begia, ba, langileekin etengabeko harremana eginez. Aipatu du Peiok negoziazio kolektiboa, eta egia da orain arte negoziazio kolektiboaren esparruan jartzen genuela guk ere arreta gehiena. Dena den, ba, negoziazio kolektiboan eman diren erreformak eragin nahiko zuzena izan dute langile lan harremanetan eta langileen baldintzatan, eta momentu honetan LABek negoziazio kolektibo horri uko egin gabe ekintza sindikalean kokatzen du gehiago euskara edo lanmundu euskalduntzeko egin beharreko lana. Esan dudan moduan LANEUS estrategia honek ikuspegi integral bat jasotzen du, eta bai esan nahiko genukeena da, pasatu peio mesedez. Bai esan nahiko genukeena da euskalduntze hau eraginkor izateko nolabait aurre pauso bat edo eman behar dela, eta hor zentratu beharko ginatekeela ezagutza edo hezkuntzaren esparruan. Aipatu den bezala, derrigorrezko hezkuntza ereduetan euskalduntzen duten hizkuntza ereduak implementatuz, lanbide heziketa integrala euskaraz bermatuz, unibertsitate ikasketak euskaraz egin ahal izatea albidetuz, langabetuen formazioa ere euskaraz eskainiz, helduen euskalduntze alfabetatzean ere buelta bat emanez, eta hor hausnarketa integral bat egin beharko litzatekeela uste dugu. Behin hori eginda, bueno, guk lanmunduan lehentasunezko aldarrikapen batzuk ikusten ditugu, eta ez pasatu. Ikusten ditugu, eta bueno, lehenengoa litzateke erakundea bera dela euskaldundu behar dela. Hau da, beti langilearen gain jartzen da pisu guztia, eta iruditzen zaigu erakundearen euskalduntzean egon beharko dela gakoa. Erakundea jarri beharko ditu baliabide guztiak helburua edo helburura egokitu alizateko, baina ez soilik langileak. Langileak ez dira bakarrik baliabide, beste hainbat ere badaude erakunde euskalduntzeko. Onartzen dugu zerbitzu hizkuntza bezala euskara izendatzeak bai daukala eragin biderkatzaile bat, baina iruditzen zaigu bai lana eta bai zerbitzua direla euskaldundu behar direnak. Peiok aipatu den moduan euskaraz lan egiteko eskubidea daukagulako. Orduan, erakundaren euskalduntze hori gure ustez prozesua arautu, planifikatu, ordenatu eta progresibo bat izan behar da. Lehen aipatu diren nahia eta askatasuna aparte utzi eta borondatezko izaera hori aparte utzi eta borondatezko izaera hori aparte utzi eta apur bat araugintzaren esparruan kokatuz, eta horretarako bai ikusten duguna da euskara planak tresna izango direla ez hainbeste helburu. Gero, langileak izan behar dira subjektu aktiboa, hau da, eragile eta subjektua garen ez prozesuaren diseinu eta implementazioan ere parte hartu behar dugu, askotan gertatzen delako langileari esaten zaio euskararen gaian ere zer egin behar duen bera kontutan eduki gabe, eta iruditzen zaigu hori ez dela bidea. Kokatzea ere langileon hizkuntza eskubideak lan eskubideen artean, lan osasuna kokatzen dugu moduan langileon hizkuntza eskubideak ere kokatu behar direla hizkuntza eskubideen artean, eta erabilera izan behar dela euskalduntze prozesuaren ardatza. Esan dugun moduan ezagutzaren unibertsalizatzea aparte utzi gabe, iruditzen zaigu espazioak euskalduntzearen aldeko desoreka bat
egin behar dela erabilera aukerak handitu daitezen. Beste puntu bat euskara inbertsioa da, eta hori lehenengo guk ulertu behar dugu eta gero ulertarazi egin behar dugu, euskara ez da gastu bat. Eta bebai, aipatu nahi duguna lehentasunezko gai moduan da erakunde publikoak euskalduntzeko hizkuntza politika baten behar izana. Horretarako, bueno, bai aipatu nahiko nuke, jardunaldi hauetan kontseilua uste dut ez dela gonbidatua izan, eta bueno, guk ekarri dugu kontseiluak 2018an egin zuen herri administrazioetan euskararen erabilera normalizatzeko prozesua arautzeko dekretu baterako proposamena, eta bueno, guk guztiz bat egiten dugula hor aipatzen denarekin, barnabiltzen dituelako hemen aipatzen diren oinarri batzuk, erakundea euskaldundu behar dela eta beste hainbat. Aipatzen dugu ere euskara batzordeak izan behar direla gure ustez euskalduntze prozesu horren gidari, eta euskalduntze prozesu az soilik arduratuko diren euskara batzordeak sortu behar direla, izango direnak normalizazioko prozesu hori gidatuko dutenak erakundearen baitan eta jarraipena bermatuko dutenak. Eta noski euskalduntze euskara batzorde horietan aldarrikatzen dugu sujetu izango direnen parte hartze parekidea. Bai zuzendaritza arloetatik, bai langile arlotik parte hartze parekidea. Askotan ez dena ematen. Behin lehentasun horiek identifikatuta, ekintza sindikalera egingo du saltoa, esan dudanagatik ekintza sindikala ulertzen dugulako lan munduan eragiteko esparru nagusia, eta iruditzen zaigu ekintza sindikalean hiru esparru nagusi daudela lantokietatik aparte edo. Alde batetik langileria, beste alde batetik herri estrategia eta beste alde batetik ekintza soziala. Langileria, gure ustez, langileria edo herritarren artean adostasun zabala lortu behar dugu euskararen normalizazioaren alde, eta langile ongan eragin behar dugu gure hizkuntza eskubideak zeintzu diren ezagutu ahal izateko. Horrek ekarriko duelako urraketa bat ematen denean ere salaketa irmoa eta alternatiben planteamendu bat. Beste puntu bat, eta nik neuk iritzi pertsonala dago, baina oso garrantzitsua iruditzen zait, herri estrategia eta eskualde estrategiaren baitan kokatu behar dela ere lan munduaren euskalduntzea. Hau da, enpresak ez daudelako herrietatik at, enpresak herrietako errealitate bat direlako, eskualdetako errealitate bat direlako. Orduan, lan mundua euskalduntzeko aldarrikapen hori, ateratzeak lan zentrotik gure ustez aukera berriak emango dizkigu. Horregatik aldarrikatzen dugu enpresetako kideak, udaletako euskara batzordeekin harremanetan egotea, herri eragileekin batera harremanetan egotea eta estrategia bateratuak aldarrikatzea. Adibide simple bat jartzearren, Beasainen kafeko langileak euskaldunak baldin badira herriari eragin egingo dio, bazkalduko dutelako bertan, erosketa bertan egingo dituztelako, bertan mugituko direlako, eta langileak ez baldin badira euskaldunak, adibide bat jartxarren, hori ere igarriko da. Eta herri txikietan adibidez are gehiago. Orduan hori ere kontutan hartu behar. Eta gero ekintza sozialean. Noski ulertzen dugu gehiengo sozialak lortzera jo behar dugu euskararen normalizazioaren alde, eta horretan ere eragina daukagula, sindikatuen parte hartzeak eta bar, herrietan egiten den horretan. Behin lan munduaren euskalduntzan edo lantokiei erreferentzia eginez, aipatu nahiko nuke elarekin batera egin dugun elkarlan Aurola Kostako eskualdean, eta apur bat hortik aurrera doa, lantokietan nola egin. Guk ikusten duguna da lehenengo eta behin langileak izan behar direla eragile sindikatuen izenean hitz egiten dugunez, orduan langileek egin beharko luketela nolabait enpresaren diagnosi bat, hau da nola ikusten duten enpresa, zein den beraien egoera, gero lehentasunak identifikatu behar eta helburu lorgarri bat jartzea, eta gero hasiko litzateke lantokiaren mugimendua. Hau da, atxikimenduak lortu gainerako langileen artean, enpresari interpelazio zuzen bat egin, eta hortik aurrera etorriko litzateke udalak edo instituzioen interpelazioa, herri eragileen atxikimendua lortzea, herriko euskara batzordean parte hartza, nolabait mailakatutako lan bat. Orduan hori da ikusten duguna pizka bat lantokian nola egin dezakegun. Ez da prozesu erreza, hemen azalduta oso erraza ematen du, bata bestea, pauso bakoitza bata bestaren atzean, baina denpora darama eta ikusi dugu aurrera eraman dugun proiektuan kostatzen dela eta frutuak ematea are gehiago kostatzen dela. Horretarako formazioak egin izan ditugu eta bar. Aipatu, ekintza sindikala lantokietan badago aukera negoziazio kolektiboan euskararen gaia txertatzeko nola ez labek ikusten du hor txertatu beharko dela
euskararen gaia, eta beste aurrera pauso simple, baina eraginkorra izango litzateke negoziazio kolektiboa bera ere euskaraz egiteko neurriak jartzea. Batzuetan elokeri bat ematen du, baina bilera horiek euskaraz egiteak ja estatus bat ematen dio hizkuntzari. Bestela ematen du negoziazio kolektiboa dela goi mailako zerbait eta hori euskaraz ezin dela egin. Aipatu nahi ditugu, lehena esan dugu moduan, euskalduntze prozesuak eta euskara planak, beti ere tresna gisa ulertuta eta ez helburu moduan, noski ongi etorriak izango direla, esan duguna langileekin konpartituta baldin badira, eta gero eremu publikoari dagokionez oso garrantzitsuak iruditzen zaizkigu alde batetik, klausula sozialak eta beste alde batetik kontratazio irizpideak. Klausula sozialak dira, langileriaren baldintzetan eragin zuzena dutenak, ba, erakunde publikoek kontratatzen dituzten enpresetako langileek bete beharreko irizpidea jasotzen dira eta bueno, daude zerbitzu hobetzera bideratuak. Noski ez dela hau laben eredua, erakunde publikoak azpi kontratatzea, baina bueno, gaur egun gertatzen den gauza bada eta iruditzen zaigu, ba, horretan erakunde publikoek eta alderdi politikoek badaukatela zer esana. Eta gero dago kontratazio irizpideak, zerbitzu enpresa bat ere kontratatzen denean jarri beharreko irizpidetan iruditzen zaigu euskararena badela jaso beharreko puntu bat. Orduan, hauek aipatuta, ez dakit azkar hitz egin dudan, denbora pasatu den. Listo, hau da esateko nuena, eta, bueno, ba, eskerrik asko, eta listo.